Erruki dakigula, Jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana dituzun Lourdes, zure zerbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan Apostoluaren epistolaria. Senide Mateo. Guk kontatik dakigu heriotzak ez dira aldatu dela. Senideak maite ditudako. Maite ez duena heriotzan dago. Bere senidea gorrotu duena gizon hiltzailea da. Eta badakizue, gizon hiltzaileak ez dauka bere kanpetiko bizirik. Hontan ezagutu dugu Angoikoaren maitasuna. Harek bere bizia eman behar du guregatik. Guk ere gure bizia eman behar dugu senidentzat. Jauna desana. Betiko batzen gaitu, heriotzak beti
min ematen digu, baino olakotan are gehiago. Esan genezake, Lurdesen kasuak, Lurdesen heriotzak gure herria ukitu egin duela. Halako ez usteko handia alde batetik eta bestetik hemen eta bereziki parrokian hainbeste lan egin dituen adiskidea. Heriotza gogoan hartzen dugularik, lehen esan edan bezala, heriotza beti gogorra da. Eta kasu batzutan are gogorra da izan daiteke. Eta Jesusek bazekin hori. Eta Jesusek bere garaian beti bere inguruan zeudenak ikusten zituelarik sufritzen, batez ere sentitzen zuen konpasioa eta haiengana gerturatzen zen. Eta hori da erakutsi nahi izan diguna kristauei, nola baitere, momentu txarrak, momentu mingarriak konpartitzen saiatu beharra daukagu. Hau da, sufritzen duenarengatik gertu egoten. Askotan ez da erresa asmatzea laguntzen, baino presentziak, maitasunak, orazioak asko balio du bihotzetik eginda denean. Batzutan ez da preziso ezer esatea, aski da besankara bat ematea, aski da maitasun hori nola baitere sentiaraztea eta haiekin gaudela nola baitere demostratuz. Hoxe da gaurkoan etxekoei hemen gaudenon guztion borondatea, zuei agertzea, zuen momentu gogor honetan, zuekin egon nahi dugula. Zuen alde errebotuz, Lurdes gure senidearen alde errebotuz, eta baita ere zuei gure gertutasuna eta maitasuna adieraziz. Jesusek baita ere beste gauz bat erakutsi nahi izan digu evangeliotan askotan agertzen zaiguna. Eta da heriotza beti gogorra dela, baina nahi du ez dezagula galdu sekulan itxaropena, esperantza. Alde batetik gogoan izanik, heriotzak ez duela azkeneko hitza. Ez dela dena heriotzarekin bukatzen. Egia da aldatu egiten dela, ez dela guk nahi genduken bezala, baina gure hildakoak ez dira suntsitzen, ez dira desagertarazten. Hor daudela, Jesusek nahi du garbi edezagula. Eta bestetik ez dezagula inongo zalantzari eduki jangoikoa ona eta errukitsua dela. Eta jangoiko honek nahi duela gu heriotzaren ondoren bere baitan hartu, bere besoetan hartu. Lehen edo berandugo, jun behar dugun toki hartan, pentsatu behar dugu jangoiko onori esperoan izango dugula. Heriotzaren ondoren ere, ez dugu galdu behar, gure beste hildakoekin elkartzeko esperantza hori. Jakinik, denok areagoan gerala. Gaurkoan, Lurdes gure senidea despeditzen ari gera, hemen bere parrokian. Urte dezentean, sakristau bezala, lan handiak egin dituen parroki honetan. Guretzako izugarrizko laguntza izan da Lurdes, eta gaur ere gure eskerrona, parroko honetan, egiztan guztion eskerrona ere adierazine diogu bihotzetik. Jangoiko onari eskatuz har dezala bere goiko hartalde hartan, eman dezaiola atsedena, eman dezaiola zoriona, eta elkartu dabilean aurretik joan direnekin ere. Gure egun honetan, hemen elkartu geran honetan, hoxe da eskatzen dioguna jangoiko onari. Etxekoentzako beti gogorrena, familikoentzako, adiskideentzako, eta hutsune handia uzten digu Lurdesek. Ez dugu ahaztu behar, eta honekin bukatu dut, gure hildakoekiko harremana ez dela erabat bukatzen. Gogorra da, eta ez da gure gendukena, esan edan bezala, baino ez da haien ganako harremana bukatzen. Lurdesek makina bat bisita egiten zizkion Javierri, hemen kanpo santuan,
zenbat bisitan eskatzen diogu orain han goitik gure alde egin dezala. Hemen egin dituen lan eta favore guztiak orain handik zerutik egin ditzala. Jangoiko onari eskatuz, han euki dezala, bere atsedena, bere zoriona. eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta auspez eskatzen zure semea salbatzaile aitortu duenak epai errukitsu harki dezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu. Jangoiko alguzti du beti eriko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien alde hilda, gu guztio betirako hilez gaindezen. Gehiago orainik bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aileru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu baba hogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Beraz, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio puntatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kabizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio puntatik. Hau nere odolaren kabizar data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kabiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osoa Francisco gure eta Santuarekin, Francisco gure hartzailekin, eta elizizon guztiekin bat. Gogoan izan jauna biztiko itxaropenea joan dire gure espirituak, Lourdes eta gure hildako guztiak. Arritzazu dana zeure aurpegiaren argi. Errukitzak izkigoaren guztio betiko bizitza iritsi dezagun, angoikoaren Ama Maria Doazuaren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzan, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Batzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan
atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guztu bakea gure egunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionari itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zait gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea eman batasuna, erraia bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea ekarri. Jaungoikoaren bitxotxoa, zuk heltzen dezu munduko pekatua, errotik jauna. Jaungoikoaren bitxotxoa, zuk heltzen dezu munduko pekatua, errotik jauna. Jaungoikoaren bitxotxoa, zuk heltzen dezu munduko pekatua, emaiozu. Ona
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Lourdes gure senideari azken agurra egitera, familiari une samin hauetan laguntzera eta Jangoikoari bere arimaren alde erregutzera. Bere aldeko bigarren meza bihar 8 izango da, igandez goizeko 10etan. Beraz, bihar 8 irailaren 3 izango da bere aldeko bigarren meza hemen bere parrokian. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Jaiko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramento utzi digu bideko janari. Egizu Lourdes gure arreba janari honen bidez, Kristore betiereko maila iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bere zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.